Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Jainko errukitsu, egizu Espiritu Santuak bildezala zure eliza, bihotz-bihotzez zurea izan dadin, eta maitasunean bat eginik zure nahia bete dezan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan, honela esan zien Paulok Efesoko arduradunei, izan ezazue zeuron buruaren arreta eta Espiritu Santuak zaintzeko eman dizuen hartalde osoarena. Jangoikoak bere semearen odolaz irabazitako elizaren hartzai bezala. Badakit, ni joaten naizenean, zuen artean otso amorratuak sartuko direla, hartaldearen errukirik gabe, eta zuen artetik ere aterako dira zenbait erakutsi okerrak emanez eta ikasleak berengana erakarri nahiez. Beraz, egon arne, gogora ezazue, 3 urtez gauta egun gelditu gabe ari izan naizela, negarrez zuetako bakoitzari gogoa argitzen. Orain, jangoikoaren eta haren maitasunezko hitzaren eskuetan uzten zaituztet, badu indar etxea eraikitzeko eta zuei santu guztiekin oinordekotza emateko. Inoren urre, zilar edo jantzirik ez dut nahi izan. Badakizue zeurok niretzat eta nirekin direnentzat behar dezen guztia esku hauek irabazi dutela. Gauza guztietan erakutsi dizuet, horrela lan eginez laguntza eman behar zaiela behartsuei, Jesus jaunaren hitz hauek gogoratuz. Hobe da ematea, hartzea baino. Hau esan da belaunikaturik otoitz egin zuen guztiekin, denak negarrez hasi ziren eta Paulori lepotik helduta musu ematen zitzioten. Bihotz min handi hartu zuten, gehiago ez zutela ikusiko esan zielako. Gero ontziraino lagundu zioten, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren naia. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita guztiz sandu, zaindu itzazu zerorrek, neri eman dizkidazun hauek, gu bezala bat izan daitezen. Haiekin nengoenean, neronek zaintzen ituen zure izenean, zuk neri emandakoak, gorde nituen eta haietatik etzen bat ere galdu, ondamendiaren semea baizik, liburu santuarena bete zedin. Orain zugana noa, eta gauza hauek esaten ditut munduan, hauek nire pozaren betea izan dezaten. Zure hitza eman diet, eta munduak gorroto ditu, ez baitira mundutarrak, ni ere mundutarra ez naizen bezala. Ez dizut eskatzen hauek mundutik ateratzeko, gaitzetik gorde ditzazula baizik. Ez dira mundutarrak, ni ere mundutarra ez naizen bezala. Santu egizkizu egian, zure hitza da egia. Zuk ni mundura biali ninduzun bezala, nik ere mundura bialtzen ditut hauek, eta hauengatik santu egiten dut neure burua. Hauek ere santu eginak izan daitezen egian. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian, apostoluen eginetako irakurgaian entzun dugu, nola egondu zen Pablo Efeson, halako tokiak bisitatzen zituen, bertako kristau komunidadeak berak sorrarazi bai zituen, komunidade txikiak, jende gutxi,
eta gehienetan jende esan genezake xumea, ez zuten eukitzen alako jende importanterik, hasiera hartan behintzat, oso jende sentzilloa zen, baino elkar maite zutenak. Eta baita ere Pablo ikaragarri maite zuten, ikusi dugu gaur nola despeditu zuten. Pentsatu behar dugu, garai hartan ez zela gaur egun bezala, eta alde egiten zuelarik, gehienetan alde egiten zuen, eta ez zuen gehiago ikusten. Gaur egun erre ibiltzen gera, abion bat hartu, kotxean, autobusean, barkun, baino garai hartan viajatzea askozaz ere komplikatuagoa zen, eta denbora luzea behar izaten zen eta askotan arriskuak. Horregatik, Efesotik alde egin zuelarik, eta Erroma aldera zijoala edo, haiek ulertu zuten ez zutela gehiago ikusiko. Eta horregatik zenolako despedide egin zioten, eta hor, hause aipatu nahi nuke, Pablok gogora ekarri zien Jesusek esateko ohitura zuen esaldi bat. Eta oso polita da, ez delako evangeliotan agertzen esaldi hau, apostoluen eginetan baizik. Horrek ulertzera ematen digu, evangeliotan ez direla azaltzen Jesusek egindako eta esandako gauza guztiak. Baizik eta evangelisten ustetan importanteenak bakarra. Baina beste batzuk, beste modu batera aiatu zaizkigu, tradizioaren bidez, hau da, apostoluek ikasitakoa, entzundakoa, beste batzuei kontatu, ok beste batzuei, eta oitako batzuk, arkititzazkegu esate baterako gaurkoan apostoluen eginetan, bestetan akaso, hasierako idazle sakratu haietan, kristau lehenengo idazle haietan, eta horri ditzen zaio tradizioa, esan genezake, ahoz transmititu zelako idatziz eta ez idatziz. Eta gaurkoan esaten digu, Jesus jaunak hitz hauek gogoratuz. Hobeda ematea, edo poza handiagoa dago ematean, hartzean baino. Hoxe esaten digu Jesusek ematea, eta batez ere esan nahi digu pobreai ematea, behar duenai ematea, ezinean dagoenari laguntzea, hortan poza handiagoa hartzen degula, jasotzean baino, eta jasotzen dugunean poz hartzen dugu. Horregatik Jesusek mentalidade hori ulertzera eman nahi digu. Onar jauna, zure aginduz egiten dizugun oparia, eta zu goresteko ospatzen dugun eukaristioaren bidez, santu egin gaitzazu eta emaiguzu zure salbamena Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen on nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko alguztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Hilen artetik piztu ondoren agerian agertu zitzaien bere ikasle guztiei eta hien begien aurrean zerura igo zen, guri bere jainkotasunean parte emateko. Horregatik pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritu eixuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik.
hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona horregatik jauna, zure semearen eriotza, eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia, eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala, gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzupakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, eta emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen duzu munduko pekatua, emai guzupakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Misterio honetan parte hartzea jauna, bete gaitzala zure graziaz, eta bere indarrez garbiturik gai egin gaitzala doai handi hauek hartzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain
orain eta beti.